भाई
Bueno, oine mikrua aproba txiki batzuk ingo dugu, ia zelan sartzen dan sonidue. Gaur partidu darra dukau, Erik eta Tain bigarrena, Olaran eta Porteten kontra. Laurepe, pelotari ikusgarrixe. Gogoratu, Bizerra atzaldeko 6 txardixetan, 3 partidu daukazela, unixen, Euskal Herriko dena jokatzen di bertan.
Erik eta tain bigarrena, 5-4, Olaran da porteten aurretik. Ia oin zelan entzuten dan.
Oinguen Eriken biparete darra eta tanto. Olaren sakie luze. Ia bigarna seguruena motxa eta kusotetako dau. Paitxe ondo kendu Rebote darra. Korkak edarto sartu dau eta atzera. Korka goitxi bera eta Olaranek ezin sartu. Erik Atain beratzi, Olaran eta Portet, Erik eta Atain 10, Olaran eta Portet 6.
Erik egoitzi bera jo eta txapara. Bueno, oine momentuz ez da bizaskoa sartetan, baina partidu bera jongo delakon. Erik eta Ataen 10, Olaran eta Portet 7. Olaran ez egiten du, Gorka ikatzera. Eta hemen reboteen eskumiaz, Goiko txapara. Iarik ekzarritzen daben. Atzera. Portet sartu. Gorka pelota gatsa barrure. Portet be sartu. Olaran esela pelota gatsa sartu daben. Erik errebote derra. Olaran sartu, jaseitzen daben. Atzera. Erik errebote gatsa. Parete darra bota dau, Erikek atrapau eta zoa tanto oingo oso tanto politxe izena emoten da Basile berotzen pelotarixe. Erikek sakik du, Portet dekatzera. Pasetan isi dabe eta tanto.
Erik egigarri jote, eta gero biparete edarraz, tanto amaitxu dago. Erik eta tain, tanto baten faltan, lehengo zeteiro azteko. Txalo zaparra dira. Zero zabalera, Olanek atrapau. Deja batxue, Erik aiega. Zoe zuela hau. Eta Olanek oingue, Erik bete-betin atrapau dago. Portetek atrapetin nahi zen dago Erik, berak azkenin atrapo dago atzeko zuela bota eta portetek ezin sartu. Orduan lehengoz eta Erik eta Tainek 15, Olanek eta portetek 8. Ziurretik horrezen dutxugu, Bixer, martxon 8, zeintxardixetan, 3 final handi daukau zela. Euskal Herriko txapelketako. Hemen lehezken pareja bisek edu finalera, Erik eta Ilur da listo kontra eukiko da partidu. Mauregi da, pero Markina Xemengo eskolakoek altuna eta izentu izen kontra eukiko dabe. Eta tenis daratz berritxuko eskolako, Zamora eta Beron kontra. Orduan, Bixer, zeintxardixetik aurrera, partidu darra egizu ez, unifrontoren.
Eriken bi pareta eskumiaz eta kanpora. Bueno, gaurkue mikroe probatzeko aproba da bakarrik, ez da retransmisio ganorazko bat, baina, bueno, aprobak itxen gabiz, mendik aurrera, bueno, partido garrantzitsuetan ganorazko retransmisio edo, entretenido txou etxo. Gaurre pelotari segoen dabe hauta hasi, baina pelotzen hasi, eta ja jugada eta tanto politxek ikusten hasi da. Honako aurrera dibigaz, ez da gatxa, tanto politxek ikusten da, bizi aurreko kuadarrutan, eta ointxe biparet bat eta txapara jojako. Bai. Oegun, Olaran, biparet edarra. Bita lau, Olaran eta Portet, aurretik.
Bai, Erikek beste biparet bikain bat eskumiaz, alboti botatako bipareta, eta tanto, oso parekatute du bigarren zeta, eta pelotarisek ikusten da, ja berotu dile, eta gauzak urtetan hasi dile, ja.
Eta hemen batek esan da lez, Olaranek odolkiak ordainetan. Jokaldi bardinaz, barruna atrapode dauberik, eta bipare eta zabaleti bota, eta tanto zein Erikek intentzin joi hona, apunterisi fallautze bipareta eta txapara. Zazpita zei, Olaran da porteten alde. Gizei behuxe jokaldixe asko guztau jakue, Olaranek beste basartutze eskumia zabaleti jotako bipareta, eta Erik ekizin sartu. Tantu oso politxo egon da, bat eta aurrelari bisek algarren kontra horri bilidi, eta azkenien erreboti ezin altzago Olaranek. Tantue, gorri.
Gorkako inguen peloti ondo bajatu dau, baina olaran esartu dau eta gero txarra ibenitze. Tantue, urdin, beratzena eta bigarren zetau oso ez du doia. Bueno, astero esaten gauzan lez, zuzenekuek aldanik eta elegantien emoteko alegin handi segitzen gabiz, apurka-apurka hobetzen, baina bueno, daukazen arazuek apurka-apurka konpontzen goiez, eta laster, aldanik eta kalitate honen emoten saiatuko ga edo lortuko dugu lepentzetau.
Erikek dejada ikusgarrixe eta bigarren zeta irabazteko bidean. Erik eta Tain, bigarrena. Bueno, eta horan azken txapakadiaz, partidu nahi amaieri motutza. Azkenengo bigarren setian batez betanto politxik ikusi ditu, eta hurrengo baten geixa. Gogoratu, Bixer hiru final dauko zela, ikusgarrixe. Animau eta etorri unifrontora. Sarrera doan data. Ondo izen, dorrengo arte. Thank you.